Euskadi Irratia. Hogei minutu 10:00 Aritz Agirre, egunon. Egunon. Dirua eta zoriontasunaren arteko harremanaz gaur Jin eta Joan, diruak egiten gaitu zoriontsu edo zoriontsu izateko lagungarria bakarri da? Zoriontsu egiten digu, Maite Ansa ekonomilariak baieztatu digunez, bere iritzia, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle izandakoa, berea da zoriontasuna zientzia ekonomikoarentzako intereseko gaia izenburu duen tesia. Nik esango nuke, baietz, pobreek gehiago sufritzen dutela, osasun arazoei eta bakardadeari esate baterako aurre egiteko aukera eta tresna gutxiago dituztela, eta diru gehiagok zuzenean zoriontasuna ematen ez badu ere, diru gutxi edukitzeak tristura emozionala eta kaltea dakar. Noski bakoitzak bere ingurukoekin alderatuz definitzen du bere zoriontasuna, Gutxi gora bera zure ingurukoak eta bizi diran bezala, segun zein gizartean bizizaren, bataz besteko hori eduki behar dezula. Ekonomia versus filosofia, Jin eta Joan, ze Inigo Martinez filosofoak ere onartzen du, ongizatea izateko minimo batzuk asetuta egon behar dutela, baina paradogikoki berak dio zoriontasun hori bilatzeko lehiak zoritxar egiten gaituela. Gizarte moneiteista batean bizi gara, esaten dugu askotan dirua dela gure jainkoa, baina agian apur bat jarrera agnostikoa edo ateoa ere horrekiko komenigarria da. Zoriontsuak izatea bihurtuela ebai mandamendu bat, exigentzia handia dagoela, eta horrek ez diola laguntzen, Eta errenta altuko herrialdeetan azelerazio horren gatibu garela. Errenta altuagoko gizarte horien gaitz bat, bada estresa, denbora falta, une oro eskatzen dugu denbora gehiago, sekula ez gara heltzen, eta inkluso produzitzeko, ematen du, gero eta harinago produzitu behar dela, baina ez ezertarako, bakarrik kompetentziak gu eskateko, Dana doan, gero eta azkarrago, baina inolako zentzuri gabe, zentzu bakarra ez jaustea. Korrika egin behar dugu, baina bakarrik gelditzen bagara jausten garelako. Presioa dugu beraz zoriontsu izateko, baina zenbat diru? Zenbateko soldata behar da horretarako, zoriontsu izateko? Angus Deatonek eta Daniel Kahnemanek, ekonomia Nobel saridunek ikertutakoaren arabera, familia bakoitzeko $78,000 irabazi beharko lirateke urtean zoriontsu izateko, gero bakoitzak bere faktoreak ditu, baina diruaren langa hor kokatzen dute. Ongizatea hobetzea beti da ona, langa horretatik gora emozionalki diruak ez zaitu zoriontsuago egingo, baina jaso beharko zenituzkela $78,000, alegia €75,000. Hori familian sartu beharko lukena, ez pertsona bakarrak, biren artean, bi baldin badira langileak hala ulertzen da, ezta? Duela 10 urte eginiko ikerketa da, baina hartzen da ikerketarik serioena bezala. Eta nola osatu daiteke zientifikoki edozein kasutan dirua eta bizipozaren arteko lotura edo harreman hori? Maite Ansa ekonomilariak azaldu digu, batetik aldagai objektibo batzuk hartzen dira, errenta, hezkuntza maila, lan mota, etxe bizitza, eta bestetik adierazle subjektiboak, familia harremanak, lagunak, norbere arazoak, damuak, pozak, alegia galdetu behar da, nola bizi garen ikuspuntu objektibo batetik, eta gero, nola sentitzen garen ikuspegi subjektibo batetik. Gero, segun ze aldagairi ematen diozun lehentasuna edozin inkestatan bezala eta nola ponderatzen duzun, emaitza ezberdina izango da. Ansarentzat, importanteena, adierazle objektibo horiek hartzea da eta subjektiboak osagarri bezala gero. Eta aldagaia subjektiboak, zoriontasuna dan bezala, ongizate subjektiboa dan bezala, erabili behar direla ez bakarrik, baizik eta bestekin lotuta. Bere errenta zein da? Errenta horren banakuntza nola dago egin da? Horiek aldagaia objektiboak dira. Suedian bezala eo Brasilen bezala. Ze ondasun publikoak daude jende guztiarentzat finantziatuta zergekin. Martinezen jabardura ongizatea bermatu behar da politikaren bitartez eta gero zoriontasuna utzi psikologiari. Kolektiboki gizabizitza bat nun minimo batzuk behintzate bermatuta dauden, Eta hortik aurrera norberaren irudimenerako gelditzen dela zoriontasunarekin amestea. Maite Ansak nahiago du zoriontasunaz baino ongizate objektiboa zitzegin, esaten du errenta handiagoa dagoen herrietan segurtasuna handiagoa dela norberarena. Inigo Martinezen iritziz norbanakoaren zoriontasunari begiratzen zaio, baina kolektiboaren postasuna garrantzitsuagoa da, berak esaten digunez. Niri harreta ditzen dit batetik daukagula kolektiboki horrelako Netflixeko serietan eta zinemagintzan eta
neko ikuspegi distopikoak, gizarterik eta ankerrenak erakusten dizkigute, eta gero zoriontasuna norberak salbatu behar duen kontu pertsonala balitze. Pozik egotea da lehentasuna, zoriontsu izatea baino, Fernando Pessoa eren hitzak ekartze ditu gogora Martinezek. Galetu zioten behin, ea zoriontsu haute zen, eta berak esan zuen ez, baina batzutan pozik nago, Bueno, batzutan pozik nago, ez? Hori da zoriontsu importanteena. izatea edo pozik izatea, hori da diferentzia. Diruak zoriontsuago egiten laguntzen du, edoi, ezinbesteko da. Beira, hasiko naiz gauza batekin eta da, behin Martxel Mariskal poetak konbidatu gintuen solasaldi bat izatera 4 ordu zibili ginen gai honekin, eta uste dut ez genuela gaitegiaren erdia ere nik uste dut Aritzek behar duela saio bat. 4 ordu 4 minututan. Osea, hori da. Orduan, nik asteko esango nuke zoriontasuna bai, baina, aipatu da Pessoarena, niri zoriontasun epikurearra interesatzen zait, alegia min fisikorik ez izatea, gutxieneko beharrak bermatuta edukitzea. Nik badakit, jende askorentzat zoriontasun mota hori gaur egun ez dela distiratsua izango, ez? Ze nahi duguna da, lehen zen, ez? Parisa joatea asteburu bat, orain segurazki izango da, ez dakit, bidaia bat espazioan Cancun ere gertu gelditu zaigulako, ez? Zoriontasuna zer den. Orduan, zoriontasun hori individuala, kontsumoan zentratu eta bar, nire zait interesatzen beste hori, komunidadean bizi eta aguantatzearena hori askor gehiago, baina bereziki eta iruditzen gainera askoz posibleagoa dela orokorrean duintasun hori, zoriontasun epikurear hori segurtatzea, bestela gutxi batzu bakarrik izango dirako gaurko terminoetan zoriontsu. Eta gero, beste gauza bat nik 20. mendetik berreskuratu nahiko nukena, eta da, 20. mendeko gerra hotza dituzen hori, nik uste dut oso dialektika interesgarri izan zela bi bilaketen artean. Alde batetik handago, iraultza amerikarra oinarri izan zuen ideia hori, dela zoriontasun, hobeto esan da, postasun edo zoriontasunaren bilaketa hori, ez? Eta beste alde batetik egon zen, ekialdeko ametsa izan zela edertasunaren bilaketa, ez? Boris Groysek esplikatzen duen bezala, afera ezen soilik izan urrian, gizarte desberdintasunak bukatzeko bulkada bat izatea, afera zen baita ere mundu ederrago bat egitea, ez? Eta nik hori sartuko nuke ze, lankide batek esaten duen bezala, zuk adibidez, ez? Zure gorputza gudu zelai markatzen baldin baduzu, eta nahi duzu gorputz eder bat edozein kanonean, horrek sakrifizioak eskatuko dizkizu, ez? Ordea, zuk gorputz hori zoriontasunera eraman nahi baduzu esaterako, bani jango nituzke egun osoan zehar Beatrizeko garrotitoak, ez? Hemen txokolatezkoak, gurinez beteak, normalki 3-4 janda ere urrengo lixerik eta asko baldintzatzen dizutenak, ez? Argi dagoena da, diru kontuak oinarri batean eragiten duela, minimo bat aseta behar dela, hori gabe ziurrenik ezin delako. Kontuak galdera izan daiteke baita ere, bai, gehiegi izateak zoriontasunaren kontrako efektua eragin ote dezaken. Diru gehiagi izateak, ez dut uste, Guri Maite Ansa ekonomilariak esaten zigun ez dagoela ikerketarik, diru gehiegi izateak zoriontasuna murrizten duena baieztatzen duenik. Segurazki arazoa beste bat izanen da, ez dirua, ez izatearena, ez? Egia da, espektatibak asko eragiten duela, ez? Seme-alabi askotan edo gehien kostatzen zaiguna irakastea da, jakin dezatela dena ezin zaiela eman, ez? Ez dela zoriontasuna lortzen dena jasotzen duzunean, ez? Eta batzutan eset esan behar zaiela zoriontasuna lor dezatelako, ez? Lortzeko, ez? Hor dago ekilibrioa, ez? Eta hori diruarekin ere antzeko zerbait pasatzen da, diruak laguntzen du noski, jakin behar dugu baita ere zer egin behar den diru hori lortzeko. Claro, diru handia edo soldata asko lortzeko egun oso lanean egon behar baldin baduzu, segurazki horrek zoriontasunaren kontra doa, ez? Baina dirua bankoa baldin badaukazu, poltsikoan etxean edan nunbaiten, ez dauka zalantzarik asko lagunduko dizu bizitzan, zoriontsua izateko dudarik gabe. Oraintxe Nuri emango dizutitza, baina Aritz, aurkitu duzu aberatxik edo aurkitu duzu gutxirekin bizitzen ohituta dagoenik? Bai, Arantza Orbegozo gutxirekin bizi da, eta horrela bilatzen du zoriontasuna berak, beti ere bizitzeko minimoak asetuta dituelako, Nere umiak basuran bildutako oiakin egondia 8 urte. Nik erosten dut arropa dena bigarren eskuko. Ez da hainbeste behar ondo bizitzeko. Austera naiz, ez da gehiegi gastatzen, ez diot inori ezer zor.
gauzak eduki baino bizipenak bildu nahi ditu. Ni bizitzantatik gauzak ez ditut eraman nahi, ni nahi ditut esperientziak eraman. Maite izan deguna, disfrutatu izan deguna, eta hortarako ez da dirua behar. Gauza txikitan izaten da postasuna handina normalean, eta uste torte espistatu iten gehala. Bueno, Iñaki, ez dute... Aberatsak, a ber. Bai, ez dut aurkitu, aberats bat esango diguna begira, ni oso pozi bizi naiz eta alik eta luxu gehiago nahi dut, baina horren faltan Joanes Matierekin hitz egin dugu, bera da Bas Luxuriko zuzendaria, luxu ez eta aberatxe zinguratuta ibiltzen da, eta luxuzko produktuak eskaintzen ditu. Berak, hausnarketa esanguratxo egin digu. Diruak bai luzatzen du bizitza. Bizi geran hirietan bertan, auzo aberetxetan bizi den jendea, asko urte gehiago bizi dela, auzo txiroagoetan bizi denak baino. Baina ez du uste dirua zoriontasunaren eragilea denik? Azkenean bakoitza bere prioridadea dauzka eta pertsona bat zoriontsu izan daiteke gutxirekin eta beste bat gehiagorekin. Agian bai arazo ekonomikoetan hobeto bizikoa edo errezago izango du aberatsetan batek, baina arazo pertsonaletan edo izan ditzazkegun osasun arazoetan eta bar, hor ja dirua ez da sartzen. Joanesek esan digu aberastasunak baduela arrisku handi bat anbizioa. Gero eta gehiago eduki, gauza hobetara ohitzen gerala eta gehiagora aspiratu nahi degula. Gastatu daitekenak ez daukala limiterik. Eta Orbegozok diruari baino harremanei begiratzen die. Erderaz esate da amor propio, ez? Norbera bere burua maitatzen. Zu gusto baldin bazaude, dena emateko daukazu, eta irikita zaude dena jasotzeko. Munduko balioik handiena dago jendearekiko harremanetan. Bueno, hortxe, zoriontasuna bilatzerako garaian ze faktoreri ematen diozun garrantzia. Bukatzeko, zenbait ondorio, adibidez, herritarren zoriontasun edo ongizate objektiboari erreparatzeko garaian, Maite Hansak dio oso importantea dela lana. Gobernuek saiatu beharko lirateke ongizatea bultzatzeko gizartean, osasuna, lana bultzatu beharko lukete. Hori eta buru osasuna zaintzea dio berak. Galdetu diogu krisi garaian zergatik zoriontasuna bilatzerakoan garrantzia handiagoa hartzen duen diruak. Krisiakin galdu baldin badezu errenta hori, zuretzat leheno importantea zen eta orain ere, baina leheno bazen eukanta orain ez. Orduan zure egoera animikoa eta zure osasuna eta zure munduan egoteko egoera atzera egiten du. Aldiz, Martinezek dio bestelako ezagutzak ere eman dizkigula pandemiak. Plazerra eta kontsumoa gauza bera ote diren, ez? Nabaritu gore beste modu batzua dela bizitza bostasuna ematen digutena, ez? Dirua gastatu gabere ondo pasa dezakegun eta bizitza ona zer den. Merkatukoak ez diren, beste irizpidekin giza bizitza gidatu dezakegula, ez? Joanes Matiek ozen egindu galdera, diruduna aberatsa izatea zer den, nor da aberatsa? Eta batzutan ez gera konturatzen gu ere aberatsa geranek. Batzutan pentsatzen dugu aberatsak bakarrik direla gazkin prebatuetan ibiltzen diranak, baina agian Afrikako batentzat gu gera aberatsak. Eta azkenik honako gogo eta Arantza Orbegozok. Zer da nahiko, zer da minimo, minimoa beteta, zer da minimo norberantzat. Batek 1.500 eurekin marabilak egingo ditu. Beste batek behar ditu 5.000 eta hoik ere gastatu ditu. Orduan ez dut uste gehiago edo gutxigo. Da nola antolatzen dezun guzti hori? Ez dago gaizki esana. Nuria, jendeareko harremanak izan daitezke zoriontasunerako urratsa handi bat. Bai, nik horrekin eta bizipenak, ematen dutela zoriontasuna kasu askotan, eta baina hortara ere dirua lagundu dezake, bizipen batzuk eukitzera bestela ezin dituzunak euki. Nik bakarrik bukatzeko eta zerbait diferentea esaltzeko ezagutzen dut zenbait pertsona, diru gaitasuna daukatenak eta ez dute luxuko gauzak erosteko erabiltzen, baizik eta munduan badaudela nun diruak erabili beste pertsona gutxiago daukateni onurak egiteko, eta hori politia da ikustea, Orduan, bada nik deskubritu duten mundu bat. Beraz, dirua ez bakarrik luxuzko gauzarako, baizik eta lortzeko beste batzuei gauzak ematen, Edo idiozu orduan Aritzagirreri saio bat jarri behar diogula? Nik uste du. Zoriontsu izateko bai. Astero. Ez da dirua behar, minutuak behar dira zoriontsu izateko, guri di. Denbora behar da, ez da gutxi hori, Dudarik ez, denbora, bai. Edoi Etxarte, Ibai Fernandez, Nuria López de Greño eskerrik asko, Berdin. Zuei, astu hona pasa. Berdin.